Arratsaldeon denoi eta gaurko osoko bilkurari hasiera emango diogu. Lehenengo puntuan 2023ko otsailaren 8ko bilkurari dagokion akta laburra irakurri eta onartzea. Aktaren gainean ez baldin badago ezer, onartutzat ematen dugu. Bigarren puntuan Arrasateko udaleko giza baliabideak arrazionalizatzeko plan estrategikoa indargabetzeko ofizioz berrikusteko espedienteari hasiera ematea. Auzitegi gorenaren jurisprudentzia hildo berriaren arabera, erretiro aurreratuagatiko primak ordainsari izaerako prestazioak dira, eta beraz, funtzionario publikoen ordainsarien arloko araudiak onartzen ez dituen kontzeptuak dira. Arrasateko udalaren giza baliabideak arrazionalizatzeko plan estrategikoa indarrean dago, ez baita baliogabetu. Segurtasun juridikoko arrazoiek eta koherentzia arrazoiek aholkatzen dute ofiziozke berrikuste bat izapidetzea. Horiek horrela barne antolaketaren batzordeak honako proposatzen du. Bat, giza baliabideak arrazionalizatzeko plan estrategikoaren 95, 96 eta 96 bis artikuluak funtzionario publikoei dagokionez baliogabetzeko ofizioz berrikusteko espedientea hastea. Bigarrena, behin-behinean etetea kautelaz berrikusteko espedientea ebatzi arte funtzionario publikoei dagokionez. Hirugarrena, erabakia jakinaraztea prima eskatzaileei. Laugarrena, hartutako erabakia argitaratzea Gipuzkoako Aldizkari Ofizialean eta Arrasateko udaleko intraneten. Komentariorik, interventziorik, puntu honetan? Zaldion, boskatzen dugu. Ba, boskatzera pasatuko gara, planaren alde, planaren aurka, abstentzioak. 12 baiezko, 8 ezezko eta abstentzio bat. Onartua gelditzen da. Hirugarren puntuan, 2021, bueno, hori da, abenduaren 2021ko abenduaren 31ko, eskerrik asko ona, datarekin udal inventarioaren aldaketa onartzeko proposamena. 2021ko abenduaren 31ko erreferentziaz, udalbatza honen ondasun eta eskubideen inventarioa eguneratu da. Inventarioaren aldaketa hori, eginda toki erakundeen ondasunen araudian aurreikusitakoa betetzeko. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. Udalbatzaren ondasun eta eskubideen inventarioaren zuzenketa onartzea 2021ko abenduaren 31ko egoera erreferentziatzat hartuta eta 2019, 2020 eta 2021ko aldaketak barne hartzen dituena. Eranskinetan jasotako balioen eta kontabilitate zenbakien araberakoa. Puntu honetan interbentzioak ez, ba onartutzat ematen dugu. Laugarren puntuan, laugarren kreditu aldaketa, kreditu transferentzien modalitatekoa, eta diru laguntzen eta transferentzien eraskinaren aldaketa onartzea, ala badagokio. Aurteko aurrekontuen barnean, gastu partiden arteko transferentzia bidez, kredituak aldatzeko izapidetzen ari den espedientea aztertu da. Eta ondorioztatu da adierazitako aldaketa aurrekontuaren exekuzio arintzeko lagungarria izango dela, eta horren izapidetzea bat datorrela aplikagarria zaion legearekin. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. Osoko bilkurari aurkestea kredituak aldatzeko espedientea. 710.719,85 euroko kreditu transferentzia. Bigarrena, diru laguntzen eta transferentzien eranskina aldatzea onartzea. Hirugarrena, Gipuzkoako lurralde historikoko toki erakundeen aurrekontuei buruzko foru arauan xedatutakoa betez, espedientea jendaurrean jarriko da. 15 egun baliodunako epean, iragarkia Gipuzkoako Aldizkari Ofizialean argitaratzen denetik hasita, interesdunek espedientea aztertu eta egoki iritzitako reklamazioak aurkeztu ditzaten. Laugarrena, espedientea behin betiko onartzea jendaurreko erakustaldian erreklamazorik jasotzen ez bada. Interbentzioak, puntu honetan. Bai, Maider? Bosketa eskatzen dugu. Besterik? Bosketara pasatuko gara, puntuaren alde, puntuaren aurka. Amai baiesko eta 9 ezesko. Onartua gelditzen da, bosgarren puntuan, konpromisuzko kreditu berrien sortzea onartzea, ala badagokio.
Barne antolaketako batzorde informatiboko buruak egindako proposamena aztertu da, baita gainerako txostenak ere, eta ondorioztatu da konpromisuzko kredituak sortzea Santa Teresa Donestebeko proiektu aurrera eramateko beharrezkoa dela. Horiek horrela barne antolaketaren batzordeak honako proposatzen du. Bat, osoko bilkurari aurkestea konpromisuzko kredituak onartzeko espedientea, eta indarrean sartuko da kreditu aldaketa espedientea onartzen bada. Bigarrena, Gipuzkoako lurralde historikoko toki erakundeen aurrekontuei buruzko foru arauan xedatutakoa betez, espedientea jendaurrean jarriko da 15 egun balioduneko epean, iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen denetik hasita. Interesdunek espedientea aztertu eta goki iritzitako reklamazioak aurkez ditzaten. Hirugarrena, espedientea behin betiko onartzea jendaurreko erakustaldian erreklamaziori jasotzen ez bada. Interbentzioak? Ba, bozketa eskatzen dugu. Besterik? Bozketa pasatuko gara. Puntuaren alde, puntuaren aurka. 12 baiezko eta 9 ezezko. Onartua gelditzen da, 6. puntuan diru laguntzen eta transferentzien eranskinaren aldaketa onartzea hala badagokio. Ikusi dira espediente honetako dokumentuak, non besteak beste 7.650 € euro transferitzen diren aurrekontuaren 4. Kapitulora. Eta aurrekontuan, jasota bazegoeren ere, eskola energia laguntzak partida, onuraduna zehaztu gabe zegoen. Horrek, transferentzien eta diru laguntzen eranskina aldatzea eskatzen du. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako proposatzen du. Lehena. Osoko bilkurari aurkestea transferentzien eta diru laguntzen eranskina aldatzeko espedientea. Bigarrena, Gipuzkoako lurralde historikoko toki erakunden aurrekontuei buruzko fori arauan xedatutakoa betez, espedientea jendaurrean jarriko da 15 egun balioduneko epean, iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen denetik hasita, interesdunek espedientea aztertu eta egoki iritzitako reklamazioak aurkeztu ditzaten. Hirugarrena, espedientea behin betiko onartzea jendaurreko erakustaldian erreklamaziorik jasotzen ez bada. Interbentzioak? Bozketa. Bozkatzera pasatuko gara, puntuaren alde, puntuaren aurka. 12 baiezko eta 9 ezezko. Onartua gelditzen da, 7. puntuan 2020-2023 epealdirako Arrasateko udalaren diru laguntzan plan estrategikoaren 8. aldaketa. Markatu. 6. puntuan diru laguntzen eta transferentzien eranskinaren aldaketa onartzea hala badagokio. Zazpigarren puntua, 2020-2023 epealdirako Arrasateko udalaren diru laguntzan plan estrategikoaren 8. aldaketa onartzeko proposamena. Diru laguntzei buruzko 38/2003 lege orokorraren 8 artikuluak esartzen du, diru laguntzak esartzea proposatzen duten administrazio publikoetako organoek edo beste edozein erakundek aldez aurretik zehaztu beharko dutela diru laguntzen plan estrategiko batean, ura aplikatzean zer helburu eta ondorio lortu nahi dituzten, zer epe behar den horiek lortzeko, aurreikustako kostuak eta horien finantzabideak. Arrasateko udalak 2020ko martxoaren 3. egindako osoko bilkuran hartutako akordioaren bidez, onartu zuen 2020-2023 aldirako diru laguntzen plan estrategikoa, bai legeak agindutakoa betetzeko, bai bere helburuak lortzeko. Plana onartu zenetik, gaur eguneraino, 7 eranskin edo aldaketa onartu dira. Orain 2023ko udalaren aurrekontuan beste hainbat kontu sail onartu dira, diru laguntzen lerro berriak esartzeko, eta bestalde lerro batzuetan aldaketak egitea komenigarria da. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak proposatzen du, onartzea Arrasateko udalaren diru laguntzen plan estrategikoaren 8. aldaketari dagokion dokumentua. Interbentzioak? Bozketa eskatzen dugu. Bozkatzera pasatuko gara, puntuaren alde, puntuaren aurka. 12 baiezko eta 9 ezezko. Onartua gelditzen da, 8. puntuan alkatearen ebazpena berrestea, udaleko aurreskolaren zerbitzua emateko baimena etetea. Alkateak 2022ko uztailaren 13an hartutako akordioaren bidez,
Arzteko, udaleko, aurreskolako zerbitzuen emakida emateko, eskaintza honena deklaratu zuen Arizmendi Kooperatiba Elkarteak enpresarena. Datorren abuztuaren 31an amaitzen da kontratuaren indarraldia, eta Arizmendi Kooperatiba Elkarteak idatzia aurkeztu du, eta eskatu dio Arzteko udalari, udal eskola zerbitzuaren kontratua amaitzea, ez luzatzea, 2023ko irailetik aurrera, eta 2005ko abinduaren 26an egindako osoko bilkuran udalbatzak hartu zuen akordioa atzera botatzea. Horren arabera, Arizmendi Kooperatiba Elkarteak titulartasun administratiboa lagazion Arzteko udalari hezkuntzako lehen zikloa emateko. Horiek horrela, ondokoa proposatzen da, lehenengoa, 2022ko uztailaren 26an Arizmendi Kooperatiba Elkarteak enpresari aurreskolako udal zerbitzua 0-3 urte kudeatzeko esleitutako kontratua ez luzatzea. Bigarrena, 2025ko abenduaren 26an egindako osoko bilkuran udalbatzak hartu zuen akordioa baliorik gabe ustea eta Arzteko udalak titulartasun administratiboa Arizmendi Kooperatiba Elkarteari itzultzea aurreskuntzako lehen zikloa emateko. Interventzioak? Ez, ba, orduan onartutzat ematen dugu. 9. puntuan, erdialdeko auzo alkatearen izendapenaren berri ematea, berri emate bada. 10. puntuan markatu alkatearen ebazpenen berri ematea, hor dauzkazue baita ere ebazpenak. 11. puntuan, martxoaren 8 mozioa, EAJak eta PSE udaltaldeek aurkezturikoa. 25 urte baino gehiago igaro dira Begineko adierazpenean eta ekintza plataforman erabakiak hartzeko orduan gizon eta emakumeen artean parte hartze politikoa eta boterearen banaketa orekatua lortzeko nazioarteko akordioa hartu zenetik. Naiz eta aurrerakuntzak izan diren munduko herrialde gehienek ez dute genero berdintasunik lortu eta gutxi batzuk bakarrik ezarri edo bete dituzte sexuen arteko berdintasunean asmo handiko helburuak. Egungo krisian itzen testuinguru honetan, gizarte, ekonomia, ingurumen eta gobernantza ereduak birplantateo nahi dira, berdintasun arrakalak gutxitzeko asmoarekin. Arrakala horiek gizartearen zati handi batentzat handitu direlako eta batez ere emakumeentzat. Orain da, liderrak izateko garaia, erakundeak eta gizartea eraldatzeko harreman eredu askoz ere inklusiboagoak, kooperatiboagoak eta sortzaileagoak lortzeko. Sektorean itzeko, lankidetzako gobernantza feministaren eredu baterantz aurrera egin behar da. Elkarrentzutean oinarrituz, baita botere eta erantzunkizunean banaketa eta parteidetza prozesuak abiak jartzean ere. Mugimendu eta talde feministak eta emakumeenak anistasunean eta belaunaldien artean berdintasunaren inguruko hainbat gai salatzeko eta eskatzeko mobilizatzen ari dira. Adibidez, arrazakeriaren kontrako justiziatik hasi eta soldata berdintasuneraino. Indarkeriaren amaiera eta emakumeen aurkako diskriminazioa. Sexu jasarpenaren ezabatzea. Klimaren aldeko justizia. Bakea mantentzea eta hainbat gehiago. Emakumeek politikan eta erabakiak hartzerakoan berdintasunean parte hartzea eta lidergoa izatea funtsezkoak dira. 2030ean garapen jasangarriaren helburuak lortzeko. Hala ere, tokiko eremutik orokorrera emakumeen parte hartzea mugatuta izaten jarraitzen du. Alderdi formaletako erabakiak hartzerakoan besteak beste. Politika gaietan, administrazio publikoan, enpresa pribatuetan, unibertsitatean, sindikatuetan, elkartetako operatibetan eta beste hainbat sektoretan. Martxoaren 8 honetan, emakumeen nazioarteko egunean, lehentasunezkoa da emakumeen lidergoak sustatzea, gobernantza feministaren eta lidergo partekatuaren eredu batetik abiatuta. Era berean, berdintasun arloan, erabakiak hartzean, emakumeen parte hartzea areagotzeko baldintzak sortzearen alde, lan egin behar da. Emakumeen parte hartzea ikuspegi askoz ere zabalago batetik ulertu behar da, ez bakarrik ikuspegi formal edo arauemailetik. Emakumeek erabakiguneetan parte hartzeko dituzten baldintzak aldatu behar ditugu. Emakumeen parte hartzearen alde lan egiteko beharrezkoa da, botere espazioak partekatzea eta usteak eragozten dituzten erresistentziei eta inertziei aurre egitea. Horretarako kristalezko sabaiak hautsi behar dira. Espazio guztietan, aniztasun osoan eta ikuspegi intersekzionalarekin emakumeen presentzia bermatuko duten neurriak ezarriz. Zaintzalanen banaketa erantzunkidean aurrera guztiz egitea. Justizia prinsipioa delako eta emakumeen gainkarkak erritartasun osoa egikaritzea mugatzen duelako.
zaintza eta bestelako lan feminizatuen sektore profesionala prekarizatuak balioestea, eta sektore horri gizarte balioa aitortzea, bere baldintzak hobetuz. Emakumeek lidergoetan duten konfiantza, sinesgarritasuna eta eragina mugatzen duten estereotipo eta aurreiritziei aurre egitea. Emakumeen aurkako indarkeria mota guztiak desagertarraztea, baita emakumeen aurkako indarkeria politikoa ere. Lidergoan jarduteko praktikak eta moduak deseraikitzea. Besteak beste, menderatzean ohituratutako eredu androzentrikoak, zaintzaren denborak eta erantzunkizuna kontuan hartu gabe, emakume eta boteretik baztertutako beste kolektibo batzuen talentu eta jakintzat mespresatuz, eta taldelana ezbaloratuz. Emakumeen eta nesken eskubideak ikuspegi intersekzionala berritua, erradikala eta eraldatzailea duten agenda feministaren erdigunean jartzea, emakume horiek boterean duten bazterketa sistematikoari aurre egiteko eta desberdintasun arrakalak murrizteko. Horregatik, Euskal Udalerriok gure eskumenen markoan konpromisoa hauek hartzen ditugu. Emakumeen lidergoa bultzatzea eta botere berdintasunean egikaritzeko baldintzak erraztea. Estamentu publiko eta pribatu guztietan emakumeen ahalduntzea eta parte hartzea sustatzen duten politikak indartzea da helburua. Martxoaren 3ko 1/2022 legean emakume eta gizonen berdintasunerako legearen bigarren aldaketari buruzkoan ezarritakoaren arabera. 1. Emakumeen etxeak sortzeko prozesu parte hartzaileekin hastea, udalerri bakoitzaren beharretara egokituta. 2. Ahalduntze programak eta eskola baliabide eta leku egokiez hornitzea. 3. Mugimendu feministaren eta emakume elkarteen parte hartzea indartzea, emakumeen berdintasunaren tokiko kontseiluetan erabaki partekatuak hartzeko konpromiso sendo batetik abiatuta. 4. Berdintasun planen intersekzionalitatea indartzea gure gizartea osatzen duten eremu guztietan, emakumeek beraien anistasunean duten parte hartze osoa eta eraginkorra finkatzera iristeko. 5. Adinaren eta generoaren arabera bereizitako datuak sortzea, 1/2022 legean aginduak dakarrena kontuan hartuz, neskatilen, neskan erabeen eta emakumeen bizitzetan eragin zuzena izango duten politikak egiteko informazioa emateko. Politikan sartzen diren emakumeentzako ikaskuntza eta ahalduntze guneak antolatzea, emakume hautetxien arteko laguntza, elkartasun eta aliantza sareen bidez, adibidez, bakeskola sarea, edo beste sare batzuk. Eudeli eskatzea indarkeria politikoari aurri egiteko protokoloak proposa ditzala. Emakumeen parte hartzeari eta erabakitzeko gaitasunari buruzko ikerketa bultza dezala eta ordezkaritza orekatu baterantz egiten diren aurrerapenak babes ditzala. Interbentzioak, Joana? Aupatzaldeon guztioi. Bueno, martxoaren 8 honetan, emakumeen nazioarteko egunean, lehentasunezkoa da emakumeen lidergoak sustatzea, gobernantza feministaren eta lidergo partekatuaren eredu batetik abiatuta. Era berean, berdintasun arloan erabakiak hartzean, emakumeen parte hartzea areagotzeko baldintzak sortzearen alde egin behar da. Beti esaten dugun bezala, ez? Berdintasunarekin goiz-goiz hasi behar da. Gure umiak bizitza hasieratik berdintasunean hasi behar dira, lehenengo gurasoekin, hezkuntzan eta hortik gora. Eta horrela bai, horrela gizonen eta emakumeen artean berdintasuna lortuko da. Gero bebai dauka komentatzeko, duela pare bat hilabete inguru, aurkeztu nuela batzordean Eudelen adierazpen instituzionala, alderdi politiko guztiek onartuta. Baina hemen, Arrasaten, adierazpen hori PSOEren eta EAJ-taren mozioa eginda, ez baita elkar ulertu gure artean, jakinda guztia emakumeengatik eta emakumeentzat dela. Ez dut ulertzen, baina bueno. Baita gogoratzen dizuet, bihar martxoaren 8an, goizian neska gazteek antolatutako konzentrazioa dagoela, eta arratsaldean mugimendu feministak deitutako manifestazio eta amaierako ekitaldiari gomidatzen zaituztegula. Martxoak 8ko karteleiaketaren lelo irabazleak esaten duen bezala, elkartu, saretu eta eraldatu. Eskerrik asko. Beste interbentzio horik, Eva? Joanak esan du ez duela ulertzen, ni saiatuko naz azaltzen. Zergatik ez dugun adostu Eudelen testu hau. Azteko ezin dugu AJ eta PSOE-rekin adostu ez daudelako baldintzarik.
Eta ez daude baldintzarik, ba, adibidez, aurreko urteetako mozioak eta deklarazio instituzionaletan hartutako konpromisoak ez ditugulako bete. Orduan, zertarako hartuko dugu konpromiso gehiago edo berdinak, ez badugu gero konpromiso horiek lantzen. Gero, beste alde batetik, orain dela gutxi, mozio bat aurkeztu genuen pleno honetara, gizonen kuadronen aldaketa eskatzen, eta bueno, ba, bertan gobernuak izandako posizionamenduagatik, ba, ez dugu ere ikusten baldintzarik zuekin ba, SRS adosteko. Eta bukatzeko dago emakume txokoaren leku aldaketa. Denok dakigu bezala, emakume txokoa txikiratu da. Prozesu parte hartzaile bat egin zen bertan erabiltzaileekin. Leku aldaketa hori atera zen prozesu parte hartzaile horretatik. Eta 8 urteetan, osea, 2 legealdietan ez duzue ez erregin. Ez EAJ-ak, ez PSOE-ak. Orduan gure ustez argi geratu da, ez dela gobernu honen lehentasun bat feminismoa. Horrela laburtu dezaket. Eta besterik ez. Bas interventzio horiek, Maider? Bai, atzalde hon. Bueno, guk gure botoa abstentzioa izango da, bat gatoz bak esandakoarekin. Komentu duzu, Joana, goiz-goiz hasi behar dela feminismoarekin. Udalau goiz-goiz hasi izan feminismoa eta berdintasuna lantzen. Ez doko zentzurik, mozin honek, lehenik eta behin lehenengoko puntua emakume etxeak sortzeko prozesu parte hartzaileak hastea gure herrian orain dela 20 urte egindako lan bat dalako. Hortik hasitzea ez doko zentzurik. Gure emakume txokoak behar duena da leku aldaketa bat. Bere garapena egokia izan dadin herri honetan. Eta hartzen dien konpromisoak betetzeko. Herri honek emakumea txokoaren bitartez eta mugimendu feministaren bitartez hartzen dien konpromisoak betetzeko. Eta ez martxoak 8an olako papeltxo bati aurrera esatia, gero ez errestanien inbier. Eta ebarekin bat gatoz, zuen lehentasuna deslogazkenengo laburtietan ez dela izan, berdintasuna eta ez da izan feminismoa. Hemen eskatzen dozue, politika gintzan eta gizartean gure balioa eta gure balioa jartzia lehen mailan, eta parte hartze osoa eta eraginkorra eukiden guk bai gizartean, enpresetan, sabitzien bezala orain, eta bai politikan. Orain dela 8 urte daukotzue kajoian sartuta hemen espreski egin zan proiektu bat, Andredetan izenekoa, nun hau eskatzen duzuena martxan jartzeko baldintzak ere itzen ziren, ez dituzue martxan jarri, eske ez hori bakarrik. Musinin jota zu eta mespresatu egin duzue plan hori hasieratik orain dela 8 urte, ez orain bi, orain dela 8. Martxan jarri baldin bazan, honek, hau, guztia, herri honetan egina egongo zan. Egina egongo zan. Baina 8 urte daroiagu geldi feminismoan, agertzen plazan bakarrik martxoak 8an, bakarrik martxoak 8an, eta justo azaroaren 25ean, eta guk gure abstentzio emun behar dugu, ba uste dugulako hori bazkerian hartzen dien konpromisoak baita ere ez dielako betetzen, eta zuen lehentasuna ez dielako izan. Eta bestelan, bai guzue adibideak, zertan hobetu, zertan garatu dan azkenengo laburtietan feminismoa eta berdintasuna udalenetan, eta zeintzuk izan dien jarri dituzuen ekimenak martxan, hori da laburte baino hobeto egoteko. Horregatik gure abstentzioa. Interventzio horik, bai Joana? Bai, bueno, ni nahi neban ebari erantzutea. Azkenengo bi puntuena, sobretodo, kuadruena eta emakumetxoko leku aldaketia. Kuadruen bai, daukaten informazio guztia, pasau indotzuz, naiz eta bajaneo, ni pasau indotzut, jakitzeko. Eta martxan dauko hori. Itxarokin konpartitu dut informazio hori, eta dukau urrengo batzordian berbeitzeko horri buruz. Eta leku aldaketana badakigu. Ni prest nagoela leku aldaketa itxeko, ikusten dutelako beharra dagoela, baina pentsatzen dugun lekua pixka bat itxoin bio, ez? Baina, bueno, bi gai honek batzordian prest nago berriro hitz egiteko ni buruz. Hori da, eskerrik asko.
Anuska? Bai, arratsaldeon guztioi, bai mai honen bueltan gazen guztioi eta baita gurekin gaurko osoko bilkurara gerturatu zareten guztioi. Bueno, ba, noski guke AJ alderdi sozialistarekin batera ekarri dugu mozio hau, bat egitea eudeletik datorkigun mozioa, egia deudele metek esaten dugun bezala alderdi guztia gaude, angustion esperanerekin jasotzen dira txosten honetan o dokumento honek dakarrena, pena bat izaten da arrasaten inoiz ez degula gure artean lortzen eudelen lortzen dana, naiz eta alderdi berdinak egon. Eta nik bakarrik esan aintzat gaur aintzat hartu balioan jarri, bai udalektik berdintasun sailetik eta hemen daukagu berdintasun saileko arduradun politikoa, baina baita berdintasun sailetik eta emakume txokotik egiten den lan itzela, eta baita ere Arrasateko mugimendu feministak egiten duen lana. Eta bide batez, gonbidatu bihar martxoa 8ko ekitaldi guztietan ba, herritxarrok, emakumeak eta gizonezko danak partartu daigun. Besterik ez, mila esker. Bestarik, bai ba? Bai, azkenengo. Bueno, esatea joanari eta bueno, batez ere hau Anuskari, ba, oso paperean dena oso polita geratzen dela, ez? Baina plenoko kuadroetan adibidez, lehen hiru zeuden eta EAJ-ari esker lau daude orain. Eta hori ez da aurrera pauso bat, hori da atzera pauso bat, ez? Gero pina jartzen dugu martxoan 8, ez? Edo morez argistatzen dugu eraikin bat eta listo, ba, hori ez da feminismoa. Eta emakume txokoaren leku aldaketa 8 urte ja darama en espera, ez? Ba, ja nahikoa dela uste dugu. Eta besterik ez. Besterik? Ba, bozkatzera pasatuko gara. Mozioaren alde, mozioaren aurka, abstentzioak. Amai baiezko, 8 abstentzio eta ezezko bat. Onartua gelditzen da, 12. Puntuan, galde eskeak. Galde eskeak, badaude? Bai aritz? Bai, arratsalde guztioi. Buenas tardes a todos. Como ya sabéis, hoy 7 de marzo se cumplen 15 años del asesinato de nuestro compañero Isaías Carrasco y en honor a su memoria queríamos hacer un minuto de silencio desde el partido. Solicítalo. Ondo iruditzen baldin bazaizue, minutu bat ingo dugu. Eskerrik asko da nahi. Beste galdezkerik, maikepa? Bueno, udal politikako gaietara bueltatuz, nik galdera bat daukot gobernuari. Gogoratuko duzu, orain dela hilabete batzuk, ja luze dara magu honetaz berbetan, hemen, udaletxe honetan, jameren atzerapenei baiezkoa bozkatu geniola, aldaketa bat ikusi genuelako LKS-ek egindako txostenean, eta udalaren
puntua jorratzerako hildoan, nun atzerapenen gatik penalizazioak eskatu ingo zitzaizkiola moioa enpresari, atzerapenak izan dituelako. De hecho, hemen aitxatu inzian bat baino gehiago, eta horregatik azkenengo luzapenean aldeko boska egin genuen. Zuek erantzun baino lehen hau, esango dutzuet, porque zuen erantzuna baki ezin izan behar den, batzordean, esango zeizue, batzordean behin baino gehiagotan galdetu dut hau. Eta bestela, Vitoriano eta, bueno, ja ez dago gurekin Eugenio, baina Vitoriano eta Eugenio testigu dira horrena. Baina eta berriro eskatu dut, eta beti informea LKS-ek egin behar zuela, gero informea egin zuen LKS-ek, baina netzen konkluientea eta berriro behar eskatu zitzaion. Bueno, zelan hemen osoko bilkura honetan eskatu genuen behin eta berriro eta hemen gure hitza eman genuen aurrera jungo genuela honekin, galdetzen dotzuet zer dago gai honen ingurua. Nun daude eskatu inbehar zaizkion eta hemen konpromesua danon artian onartu inginun, uste dute eba izan zala bakarra etzuela alde boskatu, beste guztiok bai, nun daude penalizazio horiek, nun daude irudikatuta ez dituzu eramaten batzordera, orduan ona etortzen ez eskien. Kepa, zukondo esan duzu mesela batzordeko gaia diez, lehenengo batzordea joango diez onatorri aurretik. Ez badira konkluienteak, konkluientea diranean batzordean bertan eskatuko erakutziko da eta bertan tratatuko da gaia. Kepa? Bai, berriro be, argi dau, konkluienteak ez diala izango, eskatu erako interesatzen, baina horretaz aparte, batzordean erantzungo dala esaten dozue eta ez dozue erantzuten legealdia bukatuko da eta orduen zuek usteot argazkiarekin nahiko eukiko dozuela eginda dagoela otoso pozik zaudetela beste guztiok bezala, baina horrekin nahiko eukiko dozue eta orduen udaletxe honetako eta herri honetako biztanle guztien dirua berriro ere oparitu ingo diozue enpresa horrei eta guk aukera bat eman genizuen azkenengo bosketan baiezkoa boskatzen, eta berriro ere zuen hitza ez dozue bete. Eta oingoz da hori daukoguna, legealdia bukatuko da eta segurazki igual ingo dozue. Aurreratu dezakegu, ze badakigu zehertetu behar den, oraindik itxotxe gaude. Batzorde burua dau ere hor, eta erantzun dezake, ez zu bakarrik, baina bisoke erantzun dezake zu. Ena sartu behar honetan, baina bai gauza bat esango zutena, udal gobernu honek ez dau dirua oparitzen inoez eri. Oparitu ez, eta okitzen mazu horren frogarik orduan esan, oparitu hitza, udal gobernuak oparitu itzen dauela, hori ez da legalak epa, dirua ez da oparitzen. Ze, udal honetako diruak errekurtso publikoak dira, herriarenak dira. Dirua ez du oparitzen udal gobernu honek. Bai, eskartuko notzun, gero, zure diskurtsoa, esan dezakezu zuk nahi dezuna, noski baietz, baina dirua oparitu egiten dela, udal gobernu honek ez du dirua oparitzen. Bai, Víctor. Sí, buenas tardes. No, razón tienes, Kepa, de que sueles preguntar en comisión, llevas tiempo sin preguntar, por eso no... No me acordaba, no recordaba. Lo último que sé es que, bueno, sé que están, se les pidió por escrito otra vez el informe al EKS que rectificaran o que, más que rectificar, es que pusieran claramente cuáles son los días que, según ellos, dijeron para aquella prórroga, ¿no? Que faltaban unos días que no estaban justificados. Y sé que mandaron un informe y se les volvió a reclamar que lo aclararan. Y sé que andamos ahí, sé que andan en conversaciones, tanto Moisés y Saro con el EKS, y también ultimando pues las pequeñas retoques que quedan, ¿no? Para finalizar el este. Ya le preguntaré al técnico a ver cómo está el tema, a ver si saben si ha habido contestación o no. Suerte que para la próxima comisión del lunes tendremos información. Maikepa. Eskerrik asko, eskertzen dut erantzuna, eta zuri gogorarazi bakarrik, eta datu esanguratsua izan zen. Akordatzen zara, leihuak ordainduta zeudela, eta ez zeudela jarrita? Ba hori.
Beste galderregurik, badago? Ba, maitutzat emango dugu. Bai, Matilde, bai. Bai, bai. Bueno, yo quiero... Estoy mal, yo sí que tengo el corazón roto. En el pleno anterior, los señores de Bildu dijeron que tenían el corazón roto de lo que estaba pasando con el tren de alta velocidad y concretamente con la cueva. ¿Lo dijisteis? ¿Sí o no? Sí, tú dijiste. Tengo el corazón roto. Yo os quiero decir a todos vosotros que la que hoy tiene el corazón roto soy yo por la actitud que habéis tenido al no acompañarnos con ese minuto de silencio. Y a ti, Eva, bueno, no ha sido el minuto, habrá sido igual 59 segundos porque te has levantado tarde, pero de todas formas nos has acompañado unos minutos. Eso es lo que os quería decir. Gracias por ese minuto que nos habéis acompañado. Bueno, besterik. Sí, yo solo aclararle a Matilde que igual la reacción es debida a que estas cosas se suelen hablar en la mesa de convivencia y en este caso pues no se ha hablado nada ahí, entonces nos ha pillado un poco de imprevisto el tema. Se suelen trabajar, se suelen acordar con los demás partidos y puede venir por ahí la reacción. No sé por qué el Partido Socialista no ha llevado esto a la Comisión de Convivencia, como otras cosas sí ha llevado, no lo sé. Igual es un tema de tratarlo mejor allí. Vale, Eva, yo no... Solo darte las explicaciones por mi parte. Perdona, yo no me voy a meter en lo que vosotros aquí trabajéis y hagáis. Lo único es que se ha pedido un minuto de silencio, porque así lo hemos decidido nosotros por el acto que se ha hecho. Y me parece vergonzoso, vergonzoso, que a una persona que se le ha pegado un tiro y se le ha matado y 15 años no hayan tenido vale. La delicadeza de acompañarnos. Vale. Eso es todo. Bai, bai. Gracias. Bai. Nik uste dut igual gaurko plenari hemen emango diogu amaiera eta hitz egin beharrekoak gure artean hitz egingo ditugu. Eskerrik asko denoi.